Atletikek Espainiako kopako finalerako 14.800 sarrera zozkatu zituen asteartean Ibaiganen, izena emanda zeukaten 33.000 bazkideren artean. Jose Angel Iribar atezainoia izan zen bolak ateratzeko arduraduna. Ibaiganeko prentza aretoa leporaino bete zuten kazetariek eta bertara joan ziren bazkide gutxi batzuek. Zenbakia honako tarteetan daukaten bazkideek izango dute sarrera erosteko aukera. 4.852tik 6.628 artekoek, 18.428tik 19.956rakoek, eta 20.289tik 24.903rakoek. Klubak dena den ostegun honetan jakinaraziko ditu behin betiko emaitzak. Zenbakiak ateratzen hasi bezain laster, tentzioz bete zen aretoa, eta berehala agertu ziren lehen zortedunak. Bi gizon bilbotar hauek euren talde kutxuna finalean ikusteko sarrera eskuratu zuten. Dena den zorte bera izan ez dutenek oraindik badaukate azken aukera bat maiatzaren 13ko finalean izateko. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak bere eskura dauzkan 110 sarrera zozkatuko ditu Bizkaian erroldatuta dauden eta zozketarako izena ematen dutenen artean. Hilaren 28an izango da zozketa.